Kaixo, egunon guztioi eta ondo etorriak Herrietako Telebista proiektuaren aurkezpen saio honetara. Nire izena Jordana Kasuso da, Azkue Fundazioko zuzendaria naiz eta Euskararen Etxeko arduraduna. Eta nire ondoan Josan Aramaio dago, Herrietako Telebista proiektuaren sortzaile, sustatzaile eta arima, esango nuke. Suposatzen dut, zuetariko askok ezagutuko duzuela zein den Azkue Fundazioaren lana edo helburua, baina labur gogoratzearren batez ere agian Bizkaitik kanpo zaudeten hori, Azkue Fundazioaren helburua dela euskara sustatzea ingurune digitalean. Horregaitik, Josan Aramaio guregana hurbildu zenean bere proiektua azaltzera, gure helburuekin guztiz bat zetorrela ikusi genuen eta proposatu genion aurkezpen saio bat egitea, proiektu hau euskararekiko ardura eta interesa izan dezakezuen hori zabaltzeko. Eta jakinda ingurune digitalean ari garela, gainera, aurkezpen hau Euskararen Etxean, ez ezik, Euskararen Etxeko YouTube kanalaren bitartez ematea erabaki genuen. Alde horretatik, azpimarratu nahi dut Euskararen Etxeko papera, proiektu edo aurkezpen honetan, Euskararen Etxea Euskararen bizindarraren erakusleio izan nahi du, eta helburu hori betetzeko espazioak eskaintzen ditu euskararentzat interesgarri eta baliogarri izan daitezkeen proiektuak aurkezteko, eta horren adibidea da gaur une honetan egitenaren ariketa hau. Ez naiz gehiago luzatuko, uste dut benetan garrantzitsua dena edo interesekoa dena da Josanek berak aurkeztuko diguna entzutea, baina antolaketari lotutako argibide batzuk ematearren, Josaneri pasatuko diotitza, galderak egiteko tartea bere aurkezpena bukatu ondoren irekiko dugu. Badaude hemen bertaratu diren batzuek eta haien galderak guk mikrofonoaren bitartez errepikatuko ditugu guztiok entzuteko, baina gonbidatu nahi zaituztet, hemendik kanpo konektatuta zaudeten hori, YouTubek eskaintzen duen chat zerbitzuaren bitartez zuen galderak helarazteko, eta horiek ere irakurriko ditugu guztion interesekoak izan daitezkelako. Orduan besterik ez, eskerrak ematea, bukaeran ere bai, edo saio honen bukaeran, e-mailez jasoko duzue baita azalpen oneri lotutako dokumentu bat, baliogarria izango zaizuena proiektuaren inguruko datuak era errez batean gogorarazteko, eta besterik ez eskerrak ematea eta Josaneri hitza pasatzea. Eguerdion, amaik eta erdiadiz. Euskararen Etxin gaz, eta gonbidapenak bidali diz, zehatz jutuko bizka jakitzeko zeintzuk gonbidatu dizen, Bizkaiko, Gipuzkoako, Arabako, Nafarroako udalei, baita Nafarroako udal eta kontseiluen federazioei, Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseiluai, baita Euskal Kultur erakundeari, Eusko Ikaskuntzari, baita Euskal Herrian Euskarazi, baita euskarazko komunikabide eta aldizkari batzuei, Ezberria eta Egan, baita Euskal Etxeei, baita proiektu honetan interesatuta dauden beste hainbat pertsonei ere. YouTubetik zuzenean jarraitzeko aukera dakau, eta badukazue zuek beste pertsona batzuk buruan zalantzaik ez izan eta partekatu ez da, euroakin linka. Hasiko gaz, eskerra guztioi, osasunoi bestalderri izan eta amerezenoi, aurkeztuko dugu Herrietako proiektu. Lehenen esango dut, Herrietako nortzu garen, Herrietako proiektua egin dugunak, hasi dugunak eta eraiki dugunak bi gara, Toan, eta ni Toan Janoikoa da. Janoi bien damen dago, hemen, ideia bat egiteko, eskonduta dago,
bere emaztea Tran eta bere alaba Muoi deitzen diote, nahi du esan gatza, eta bere izena Antoan deitzen da, seguru nahi du esan. Eta dakidanez, bigarrenaren zain daude, ezta? University of Engineering and Technology Vietnamekoan ikasi zuen, Information Technology Bachelor Degree, nahi du esan lizentziatura, informazio teknologian, eta lan haitzen dau Mana Doktor aplikazio bada, medikuntza zerbitzua ematen duena aplikazio bat. Bera da proiektu bateko, Android proiektuko managerra. Aurreko proiektu baten ezagutu ginen, Vietnamen aurkitu, junitzen Vietnamera, aste 10 bat egun egon nintzen bertan, da aurkitu neban esan, bertako jenti dela Euskaldunan antzeaku, oso eskuzabala. Aurkitu neban bebai, gauza desberdin asko, jateko alderditzik adibidez, oso desberdine. Hau, Andra usta, kalitan zelaik zila txikixetan, mai txikixetan, Andra da sopa bajatzen bertako, po deitzen da. Eta gailditzen bizkat euran trafiko kaotikoa, motorrak, semaforo gutxi, herrixe, Hanoi alderdi bat, bentsat edifizio batzuk zulatute ondegan gerrako garaikuk, eta gero beste alderditzik, Hanoi barri bat, munduko enpresai idaitxe dana, ezta? Gero, herrietakok badauka jarraitzaile batzuk bebai, lagundu asko babestu eta lagundu nautenak. Bada Arkaitz Etxebarria, hau, Idomen lan egiten dau, Idom gaina ontsi hongaz bertan, amendik arra betin da. Berak esagen da, honek Consulting Engineering Architecture-ko proiektuetako burua da. Raul, Bilbo Rockeko koordinatzailea, ingenieria da baita, eta bera da logoa egin duena, herrietakorena, eta hemen daukagu Gorka Etxebarria, bilbotarra, erandiotarra jaiotez, bilbotarra, musikaria. Eurak jarraitzen nabe, eta eurak emostea hasierako babesa. Herrietako badakar bebai, hasierako jarraitzailik, familizaku lagunak, zaindasunak proiektu hau hasteko, eta hor egon dizenak, ez da, orduan eurei be, eskerrak. Da nire txandi, nik musikenen ikasen eban orkesta zuzendaritza, ez daukate semerik, baina loba badaukat, Mikel. Nire lehenengoko proiektu izan zen dot konduktor deitzen dena, musika idazten dugu, notekin, paperin, hori informazio estatikure, eta zelan interpretabiroen musiki ez da idazten, hori gaur eskun gelitzen da, ahoz transmititzen da. Modelo matematiko simple baten oinarritute, egin eban musikin interpretazioi denboran idazten daben lehenengoko editorra, 2015, eta munduko bakarra da. 2018-zin, martxutik ekaina egin eban herrietakoren lehenengoko diseinu guztik, eta toaneaz kontaktan eban, lehendik ezautzen eban, dot konduktorretik, eta handizik gaur arte, ezta? Horre garagu, garenok orain arte, eta lehenengoko hasiko gaz, orduan, bera aplikazioei ulertzen zer dan, edo ikusten zer dan. Bideo bat ikusiko dugu, 6 bat minutuku, eta lanik ikusiko dugu, azalduko dugu bizkat, martxan da den bitxartin. Ulertzeko hori aplikazioei herrietako telebistarentzako izango dena, baina herrietako aplikazioei zer dan. Ondarrora jo naiz, eta Ondarroko udala eta udalan eraikin batzuk eta beste garrantzitsuak herriko diren eraikinak agertuko diz, ezta?
batxe ikusiko zue ondarrutar dela idatitxe bakotxan gainin. Euran konto bakotxan lema bat. Aplikazioa da instalata, erabiltzen duten hizkuntzi da ondarrutarra. Beraz, esango neman, lehengoko aplikazioa da instalazenkena hizkuntzi ez euskara batu bakarrik, baizik eta herriko euskara bat. Zer dauzelei lokaliza, ez da mapan epitzen dugu atzamarra, nahi duen lekun, eta hor agertzen ga, ez da GPS bateaz jarraitzen, baizik eta zuk mapan nahi zuntok izan. Irakurtzen duen nire funtzioak irakurtzen zuen nire ondarrutar daz. Sartu ngona bertan, ikutu beste erabiltzaile baten, eta sartzeza berantxatin ambulatoxu, berantxata da, hor nazni urtengo dut, beste batea jongo naz. Anartzen txatin sartuko naz, eta ikusiko dut talde bat alabarrun. Ikusten duzu talde hori. Eneke talde barri bat sortu, beraz, txat horretan, talde asko sortu lehikez. Ero, buelta, pasaten jun talde batetik bestea, ezta? Sartu, berei, beste talde baten ikutu sartu, eta ostaba agertzen az, lehenengo antok izan. Oroixe, bideuk eta bertantazen guztik altzaten dabe, gero streamingin botatzeko. Bideo hori streamingen botakou, eta danak egongo zen, momentu bardinen, momentu realen, bideoa ikusten. Ikusten dugu, 360 gradoko espazio bada, beraz sortu lehike mapan bertan espazio batzu bebai sartu, eta zentzazioei bertan gazela emoteko, ezta? Ni parako beneban hau bideu, sinkronizata da, danan mobiletan parako zan. Zarratzen dut, da danai zarratukoakoen, sinkronizatako streamingatiz. Podcast bat, zelaiken, bideo bidaz, live bihileike toki behar dinen. Kaminazpiko jasetaka, eta elkarrezketa bat engotzau, araz nahi. Egon bizka bat, invitazio bano bixaltzea. Zero jarraitzaiek, dana ondarrutar da. Bixaldu invitazioai. Invitazioa ipe bixaldu lehikez, txat horreta, momento gertatzen den streamingen. Bai, sartu gozko gora lazne. Antzalde, nolazne? Eretxik kanpoa konbrixan zan, bihar ratu batea, eta eretxik kanpoa konbrixan zan bizitzea. Han zuzen bez, goza Santo Domingoa, eta Santo Domingoan, inguru desberdinera, giru desberdinera, gotxura desberdinatiz, zenti desberdinera, eta hizkuntzi be desberdinera. Zelaik horrek aldatu da zure egoeri. Umik euskeraz dana lortzen dau, baina ezin jau berba bat bestia lotu euskeraz etxeko orduan. Zelaik hori? Santo Domingoan, beran zaintxali, ikastolan, beran atxitxetan amumean dut, eta danak erderaz, dakixe. Ordunik intentaten dut batzutan euskera zetxi, baina ezke egun guztintan jentiaz danak erdalunatiz, eta umik ezin jau praktika euskeraz. Orduan aurten da utik pasatzen ondarru etorkengaz, eta Sobizarreko ludotekan apuntarot eta alan, umik praktikateko mekixo euskeri. Mikel, zemat urte gazu? 6 urte handia gazu, Eta gustaten gazu ondarru etorti? Bai. Eta ze animalik hori? Un león. Eta ikusi lope bai
Bai, izazela txingan, ezta? Bai. Eta zeinik ere bazila txingan? Un niño me ha ganado, pero no importa. Lo que importa es que yo he cogido las pesas. Bai, ez dago bizu zuen. Bastante. Bueno, ondo pasa amizpiko basa, bale? Mikel? Hala, gero arte. Agur alde. Agur. Agur. Bueno, horri pertsonala be badakar, gaurko sari dakar emorun, ezta? Norberan informazio bertan eukitzeko. Horri pertsonala bigarren plano baten da. Lehenengo planon dana, sarreran da mapi eta streamingak. Horri pintzen duguna da, goxan, ikono baten goxan agertzen da mezu, ezta? Horren aldatu du mezu euskararen etxean eta euskararen etxean agerture hor. Beste baten horri pertsonala ikuste sartuna, jarraitzu leike beste pertsona bat. Uste zuez, komentaxuk eta berba funtzio guztiak agertzen zen da berba ondarrotu hartaz. Ideire Euskal Herriko herri guztien euskarak agertzi hor ez da aukeri. Hasieran, aldaketak aukeratu hizkuntzi, hizkuntzi aukeratuan dakau euskara batut ondarrutar. Ondikan ez da zen beste errexetako. Izan Googleek ez dago emoten kodigo ISO bat errexetako euskaran etxeko, bakarre badakar. Dorun amolda berri izan gazo horreta. Txateko atak ireitxe doti, talditan ireitxe doti, norberak aukeratzen dugu ez. Jakin leku deitzutzat, jakin erazpenak agertzen den leku, dorun gonbidapenak hemen agertzen di. Gonbidatu ginke, inbita ginke beste batzuk. Dorun oso harine etxen dau, zuzen bate gertatzen danin. Aukeratu danak, bizaldu inbitazioa eta honengo dena da, simulazio egingo dut Euskal Herri guztien, zati baten, Bizkaiko zati baten izango da, baina zelek izango zen, herri xai, honen helburu de, hizkuntza gutxitun zare bat izati. Orduan, euskerin, kasun, euskeriai mundu bat emodetza, da mundu horretan Euskal Komunidadi jartzen da. Beraz, ikusiko dugu Bizkaiko zati horretan, simulazio batengo zelaik ikusiko nuke udal bakotxe, da udal bakotxin sartuko gineak eta barron etxen da zen, herri horretan etxen da zen ekiltadizak ikusiko genuke zuzenin. Esti, agertuko hori zen herrizak, da agertzen dizen bideuk, esti horre herrizetako beste tokixetan daz, baina simulazioako balixoste. Sartuko na aulestin, ikutuz aulestin, da sartuko gineak aulestire. Gaztik, pelotan jokatzen. Sartuko na Ibarran gelun, eta Armendu mendixako igo hori etxen daz, kilometro vertikala, hori etxen, zuzenin. Sartuko honetxan berretxun, sartuna, eta neskan frontenize, zuzenin. Munitxibarra jongo naz, sartu, eta Munitxibarren zazpikatu gantolatu rau kaleko zini. Eta komunitatean pelikulak ikusi nahi ditu. Etxetik atera, auzokideekin batu, elkarbadatu, hitz egin, ikusitakoa komentatu. Kalean, auzotik eta auzoarentzat. Gernika jongoaz, eta Gernikako azoki ikusten gaz, zuzenin. Gernikatik jongoa bakixoa, txosnetan, eta Neomak da kontzertu. Azken finin daka Euskal Herri leko guztik eta eskora guztik danak esko baten, toki baten, pantalla taktik baten. Bilbo aguz, eta Bilbon kaleko azoki da.
Lekatxo jongoa, Lekatxo musika banda bat, poesia eta dantzakin lotute. Biz gauza batzuk ez dizena telebizioa ikusten, eta herri guztietan da zen zuzen guztik sartzeko aukeri dako, ezta? Durangoa jongoa, hemen igonitzen da unik grabatako da, jentik ez zekizien da hau eguan abe, eskualdantzak, jentik parte hartzen da bena, da oso jentek itxiguan. Eran dixo gongo don, da kaleko musikasak, ezta? Zemat ikusten da euskali, baina txida lekuru jongo hon, dantza kontemporano euskaldune, nahi desan, kalidadezko ekintza asko etxen diz herrixetan, da ez da telebizio bat agertzen da bena dana. Mungixako irratire jungoa, da Mungixako irratixan, berriak gutaz podcasta sustatzen herri irratixetan. Orduan podcasta bebai, radixuntzako bebai leko bat, agune bat. Plentzia guz, Plentzia Marmintxako lehiaketa bada. Hone Bermeoa guz, Bermeoko irratire, da Bermeon daz beste podcast bat ibiltzen, Star Talkena, euran irratzaio etxeko. Deustoko Unibertsitatea jungoaz, da Deustun da Itziar Gandaria itzaldize. Hemen esango neban azan, entzungo hori gallego eta ulertungo dau, da ez dakiago gallego. Erreko euskeretan behori gertatzen da. Pentsatzen dugu baino gaixa ulertzen da. Hone, elantxo behaguz, eta elantxo ben bertako gazti zeia junde eta zeiako baja ditzen daz. Orduan hori bezu zenin ikusten gaz. Arri gorria gaguz, harrikoan emakumine bizikleta karreri. Asko itxireguz, da asko itxiren laugarren debatxeko jundi Parisea, Parisen Louvren daz, da zuzen ingaz ikusten bebai, eurak. Gezen bat, zuzeneko telebista dau. Arria junga Bilboa, eta Arriagan oskorri da kontzertu moten, da Euskal Herriko plaza guztietan zuzeni jarraitzen, ezta? Beste aukera bada. Ekitaldi bateratu antolatzeko, sinkronizata. Mendaro aguzon, da Mendaro gone fudito txapelketi, eta duzalago kalidadiak garen. Ondarro jungoa, da ondarroko euskeri, gramatiki lantzen. Mutrikure jungoa zon, mutrikun zubito txiki, ezta? Egune, salaike. Bilboko konserbatuzioa jungoaz, eta bai, goi mailako ikasle itezen dakarren kalidadi. Elgoi barriaguz, elgoi hona txontxo gillo zuzenin. Eta amaitzeko, zornotza sartukoa. Zornotza nahi haitzen dabe aizetara. Gaina laster izango da usteot. Kaleko musika.
Bueno, simulazio bat izan da zelaik esango zen, ez? Aplikazio horretako izango zen. Euskal Herriko udalantzako eta Euskal Herri txarrantzako, ezta? Da, olako edukinak ikusteko, zuzeneko sare bat. Imaginaten zase udal bakotxin telebista pantalla bat olako bat, honek agertzen da bena, herri guztik eta euskara guzti bertan da zena, kuadro bat morun, baina bisik dena, ezta? Euskal Herri guzti bertan da zena, euskara guzti bertan da zena, bertan ikutu eta sartzen gazena zuzenin, etxen da zena ikusten. Udaletxintzako, diputazioentzako, Eusko Jaurlaritzako, ze balexokar kuadro honek, ezta? Zenbat balexora hau. Bueno, orduan, on azalduko dut bizkat proiektu, puntos, idea bat indauz erdan, sari, idea bat indauz herri telebista motako bat deidan sortu, holako edukinak agertzeko, herritxarrai protagonismo moteko, herrixai sustatzeko. Orduan, egin dutena da loriontzi bat, eta loriontzi baten agertuko da ontzi horretan, zer da oinarri soziologikuk, sozialak, oinarri estrategikuk eta modelu kudeatzeko. Hori izango da oinarri xedana, eta gero loratzen diz, ze azken finezaren dana udaletxe batei zerbitzu bat emoten gako estrebineku, bertako ekitaldizak zuzenin etxeko, ekitaldi kopuru bat, eta herriko euskeran, da herriko gazte batek, mobilaz, azken finen zerbitzu oso simplide. Baina hortik loratzen di proiektu asko, ez da bakarrik horretan geratzen. Orduan jungoaz bizkat proiektu bakotxe ikusten, hori inde zer loratuko zen. Eta azken, proiektu berezi batiaz, ez da, azkenin. A ber, zelek etxoten bizkatan ditxu. Hemen bizkat gatzitzen gazta. Hemen ikusten da bizkat, ez da? Ez dut ikusten ondo. Ikusten da bizkat. Ez dut irakurriko dana, baina puntu batzuk irakurriko txuaz. Hasieran esan dute morun, proiektu zer da, ez da, esateko. Izango zen, herrietako izango zen streamingeko sare soziala, udaletxintzako eta herri txarrantzako, horre bereizten dau. Udalek antolatzen daben ekitaldizak biztaratzeko eta ekitaldi horretan parte hartzen duten herritar protagonistak jarraitzeko. Ekitaldien inguruan, herrietako euskeran aritzeko, herriak honetatzen nahi du streaming bidez, herrien arteko eta herritarren arteko interakzioak sortu eta herritarren partaidetza sustatzeko. Hori da helburuen nagusixe. Orduan, bizkatu ulertzeko bebai hobeto, esaterako orduan, da beste sarik ulertu bideu zer dizen, hau ulertzeko, ez? Instagram bat, ero Facebook bat zer da, pertsonen eguneroko bizitzako argazizak partekatzeko sare bat. LinkedIn zer da, imagen irudi korporatibo bat edo profesionala partetzako sare bat. Facebook eta LinkedIn bardina diz, modelo horretan, sare horretan, baina erabilpena desberdine da. Bata enpresako mundu, bestira egunerokotasuneko jende normalane gauzak jarraitzeko. Zer izango zen Twitter bat? Twitter bat izango zen famosoen prensa jarraitzeko, euran leko bat izateko, orduan eurak esaten da bena, beste guzti jarraitzeko. Orduan, udal ze izango zen herrietako, udalen ekitaldiak biztaratzeko eta herritarra jarraitzeko sare bat. Eurak parte hartzen da bene ekitaldi guztietan. Orduan, ezagutzen guz. Udalak ezagutzen guz jenti bertaku, ezagutzen guz euskera desberdinak, ze jente pertsona bakotxak udal bakotxin, beran euskera zengo ban. Herritako sare modelo barretzaile, ze ikusi duzue mapan bitxarte sartzen da, ez da Facebook bezala ero, dala edukin horrek, ero web horri horrek, ez da, bakarrik mapan bitxartez egiten dau, zuzena da, interakzioa sortzeko da, helburu, eta bebai erabilpenari buruz, da barritzaile, ez da udalantzako eta herritarrantzako indiako sare bat sortu, da gaina euskeraz bakarrik, ez da? Da herriko euskeran, ez da euskeraz batunde bakarrik. Gizartia egokitzen den sare bat da, eta ez gu egokitu bigazena sare global batei. Orduan, irakurriko du bizkat, oinarri sozial batzuk, oinarri estrategiko batzuk, birdizenak sare sozial batek ondo funtzionatzeko toki baten.
oinarri sozialak, herriko ekitaldizan herrixar guztiei heltzi, hori da oinarri soziala dakarana, adibidez, mugikortasun murriztu dakarana ez dalako aiaten, herrixetako ekitaldizak, kultura eta hizkuntza gutxituen komunitateentzako beraien hizkuntza eta kultura erabiltzeko, babesteko eta indartzeko komunikaziozko tresna bat izatea, kasu honetan euskararentzako izango zen. Herritarren partaidetza eta interakzioa bilatzea, bai antelatzeko orduan, parte hartzeko orduan, ikusteko orduan. Herrian komunikabideek jokatu beharko luketen papera betetzea sozialki eta soziala izatea, ezta? Sare globalen soziala izatien boten dago ez dakarrela beste gauza bada. Oinarri estrategikuk zelaik egiliken funtzionatik izarte baten, eta zelaik egiliken euskerintzako balixoti, sare lokala izati, itxixe izati. Iraixe ez, itxixe, horretxe zain eban herri bakotxai, komunitate bakotxai mundu bat emodetza, eta mundu horretan komunitate erroko jartzen di. Nahi badu beste mundu batea jun, beste hizkuntza batea jun, beste kultura batea, beste mundu batea jun, euskerintzako mundu bat etxen da. Orduan itxitxe da, era horreta. Eta konektata. Beraientzako eskutu bat izateko, soziala, eta hizkuntza gutxituntzako babesleko bakarra, ezta? Herrietako sareak kontzeptu, erabilpen oso definitu izatea esan duguena, ez? Honetako da bakarrik. Zuzenantzako, herrietako ekitaldizak, udalantzako, ikusituzu udaran ikonuk desberdin ezin elan dixauak, eta herritxarrantzako, herritxar protagonista jarraitzeko. Destakaten dabelako palan, bizikletan, poesian, literatura, baina herri mailan herrikutiz. Ez da elite bat. Efizientea den sare bat izatea helburua, ez bakarrik sare bat, jendeak, ez da bakarrik sare bat etxezu eta zer, ez? Jendik izan berau egunerokotasunen 10 aplikazioen barrun izan bire erabili bira bena. Orduan, zutakazu aplikazioen bakarrik horretako, beraz, nahi behazu jakin herri baten zer dan, zetxen da zen, leko badakazu, herrietako da, dorra gertuko da herrixetan etxen dena. Bakarrik hori ez da naztata, beste gauza guztiaz. Edukin herrixetan etxen dizenak YouTubeen sartzen marau, irentzi etxen diz, bertako handitxasunen. Airabelpin erraza izatik, ikusi duzue, sartu gaz, klik baten dugu, zuzena emotzau eta zuzena etxen gaz. Ez dakarra izelako oztopoik eta mobil bateaz. Zuzenak etxiz da. Leku baten egoti zuzen horre guztik, erretxar guztien eskurabe, errazadaz, eta horrek ere garri xabatzen da. Gaur egun herrietan egiten diren ekitaldi grabaketak, isolatu batzuk nork egiten dugu, eta nundaz, eta ez da eskuragarriz, da. Eta maparen gainean izatiz, da, sentsazio bat emoten dugu, espazialki dela, zerbait antolatzen da ikusitu udalak, eta udala eraikuntza daz. Da, eraikuntza horretaz hartzen gaz, 360 gradoko kamara bateaz ikusten gaz, sentsazio emotezku bertan gazela. Gero, udalekin jarriko da ben kudeaketa simple izatea, hitzarmen arpidetza bat, eta pertsona bat bertako horriku, eta mobil bateaz ikitzen dena, urteroko ekitera bateaz. Oso simple da. Koste txikiku eta kalitatezku, da gero, gazteen apustu bat izati, herriko gaztik izati streaminga etxen da benak, gero kargundazenak, diru laguntza bateaz, eta proiektu bera erungo da benak. Mugikor bateaz izatea, gaur egun telebista ez da balako inok ikusten, da euskarako edukinak bakarrik sortzen da bene leku bat izati. Horrek izango zen estrategiku dakarrenak, ez, helburuk. Eta kudaketi, aipatu dugun arte, baina hor da jarritza, kudeaketa modelua edo zerbitzu zer dan, ez? Herrietako udalari streamingeko zerbitzua ematea, arpidetza baten bitartez, herriko gazte bat izateko herriko euskaran streamingak egingo dituena, era dinamikoan, ze hori da, ez da bakarrik junaz eta streaminga indot, era dinamikoan, eta mugikor batekin, ez? Unibertsitateko ikasle izatea lehenetxiko zan, urte guztien udalak, eurak, eragilekin adostuko eraben 60 ekintzako programazio bat streamitzi. Dinamikoki nahi dago esan, komentatzi, pertsona horrekin gobera komenta, elkarrizketak egin, moderadore egin, programazioi jarraitzu, jarri,
herriko gaztik irabazten da ben deialdi saketzi, hori ikusten dugu, maila bajokoa badiz eta zehosei da basi behar erremutan edo herriz ez da babesten edo ez da berotzen, ez da enteraten, dinamikok iramatea. Wikipediako administratzaile bezala kontuaren zaintzan kargu egongo zen, eta deituko denuko figura horri biztaratzaile dinamiko, hona ertu udala daukate zeuken teknikari kulturakoa, gero etorri zen dinamizadorea, eta hau izango zen biztaratzaile bat, ezta? Biztaratzaile dinamiko bat. Egiten den guzti, biztaratzen da bena, leko baten. Eta ez da herri baten bakarrik, herri guzti konektata da zentoki baten. Gerta daiteke, herri batzuk izatea gure herri oso txikizea da, eta nahi dau arpidetza bat 3 ero 4 hartin hartu. Hori izango zen modelu oso simpli. Da orduan hori, hortik hori ulertute, streamingeko zerbitzu bat dela, nahi dut bizkat konsientzia bat izan hori baino gehiago dela. Eusko Jaurlaritzako atentzioa deitzeko, ero diputazioa atentzioa deitzeko, baina gehien bat udaletxin atentzioa deitzeko, ze hau udalantzako da. Udala nahi badabe, engo dabe. Udalan eskunda, udalak ez badabe nahi ez da engo. Udalak konektatzen, herrietako euskerak konektatzen dituen sareben proiektua, ez da? Hor, mugitu benaz. Orduan, proiektu horrek irtetzen dira, txikizogan, eskatiko genuke, baina hor, horri bakoitz izango zen proiektu bat, eta herriko euskerak konektatzen dituen sare bat proiektua, berez proiektua da. Udal batek, Eusko Jaurlaritza nahiko baluek esan, zelai konektatuko doleko baten euskera guztik, ikutu batekin bertako euskera entzuteko eta jarraitzeko eta ikusteko, hori berez proiektu bat izango zen. Orduan, olako herrietako aplikazio bat eukitzi da, olako zerbitzu bat eukitzi herrizin konektata da zena, proiektu hau bete etxen da, ezta? Ez dakit igual luzei jungo dena hau irakurtza dena. Aurra jarraituko, olanik hau lore ontzizia izango duzue bidaliko eta udaletxe guztia irakurriko duzue lasai, beste luze jungo da. Baina proiektu hori ikusi duzue, herriko euskara guzti konetzaten da bena. Herriko ekitaldizan streaming bidez biztaratu eta guztion eskura jartzeko proiektu, hori izan dugun, ezta? Proiektu bakarra hori izaleke, herrizak izaleke neure ekintza nahi do biztaratu. Eta listo, hori bakarrik. Oso horreaz betetzen dago bai. Kasunetan da, hori gehi zeure herriko euskaran izango da. Ez euskaran bakarrik, zeure herriko euskaran. Horretxik izan dugu itxixi, hizkuntza batin izan bide. Eta era batean zain dugu morun, bertan sarin sartzen denak errespeta bira hori euskarazko leko bat dela, euskarazko gune bat dela. Erdaldunak, euskal barrixa bai, animateko bai, hor euskaraz aritzeko, ezta? Entzuteko bai, herriko euskarak, eta ekitaldi zeizaleke proiektu bat, berez, mugikortasun murriztua duten herritarrei herria beraien etxetara eramateko proiektua, hori resilientzia dan dezenak, gaxori dazenak, etxin dazenak, euran etxetik urten ezin dabenak mugikortasuna arazo dakarrena, ez? Herrixan atolatzen dizene ekitaldixak, zer gertatzen da, ez? Daz, isolatute daz, aislata daz. Beraz, herrixe eruten gakoe, euran etxea. Eurak eukiko ben, dakarrene komunitateko leku horretan, telebista horretan, beste kanalak morun, dakarre herriko ekintza horiek, 300 ekintzaz, herrixaz kontaktun jarriko da bena, euran esperientziaketakin, konektatzen da bena. Euran lekukin, da euren hizkuntziaz, da euran gentiaz, lehio bat herrire, zabaltzitza hau. Ordena jarraitzuko bizka bat, herrietako artxiboa den artxibora denbora errealean egiten eta gorre den doan proiektua. Imagina herri guztik, ez da? Berren herri, imagina, ez da bela nahi da bela herrietako telebista bat, eskurtu uste Euskal Herrixan 685 bat gazela, herri, danak, Nafarro behar hartute eta Iparraldi behar hartute. Eta aparte Euskaletxik, 685 bat herri, bota berreun herri, 300 ekintza egitzen mazu herri bakotxin, guztira 12.000 zuzen odoixetan gelditzeko dana, zuzen hori odoixetan gelditzen da, artxibo bat zasetzen urteko 12.000 zuzen horiek errexetako dizena, dogor gelditzen dizena, da urtero, zaz artxibo bat sortzen. Esportzu bat, ja berez sortzen dana, ez da? Ez da hor bilduma lanik, antolaketa lanik, ikerreta lanik. Erretxik kanpoa bizi dizenentzako, herrira urreratzeko proiektu bat, hori izan duguena, ez? Ni 10 urte bizi izan Inglaterran eta deskonektata.
euskeriaz, ondarrutarraz, ondarruko jentiaz, torten etxean gitxitan bakarrik, ezta? Orduan, ekitaldi horretan, zu parte hartzi, zure herrikuk ikusti, zure herriko ekitaldi zizati, zuzenin lekuk ikusti, jakitzizuk urtien 60 aldiz dakat herrixaz konektata egoteko eta euskeri entzuten egoteko leko bat, ezta? Zure herrixaz, gero beste herrixakin. Eskoaletxeei lekukotasuna ematearen proiektu. Eskoaletxik, Australiako eskoaletxi zineko ja desagertzen da. Rusikoaz, bebai, ondala urte asko artikulo batek urte gobernuk endutzen tokixe eta orduan ez euken diroi pepa bateko. Desagertzen da, belauna aldixak, barrixak A bateko mailak utiz. 55.000 pertsona daz A bat ikasten, baina ja, jun urrengoko belauna aldixetan eta euskerin geru zein da ez, horren euskaletxekun geru. Orduan, euskaletxiai modetza mapa horretan agertzen ari udala morun, udalan konsiderazio bardine. Eta beste inartin, ez eurantzako gune bat. Baizik eta beste Euskal Herriko herri guztikin batea da zen leko bat. Da European tolatzen da beni zerbait, sartzen ga bardinin. Beraz Europe topatzen dabe inguru bat, familia hartasun bat, ezta? Da euskaraz etxeko eta entzuteko bizik edukin bizixak, komendadeztan kinkunek, etxeparekuk, bai eskatzen da zela eskolako bai, parte hartu izati euran elkarrizketan eta entzuteko olako lekutan, bizitazenak. Atzerriko turismo era, atzerriko turismo era sostenibleagoan, jasangarriagoan, kudeatzen da bene proiektu bat, horiz, gero eta turismo gehiagoa daukau irisetan, masifikatute da, eta horren problemi sortzen da bena, erretxara imotetzen zerbitzu, kaltetu itxen da. Roberto San Salvadorrek Deustoko Unibertsitatekuk esaten dau bebai hori ez, era sostenibleagoan kudeatu bide turismo hori, orduan honek etxen da bena da, kanputik datorren nahi, irisetan konzentratzen den atenzioi guzti, herri bako txin olako telebista bat bada, kanpoko turista bat, japoniar bat badator, ikusten da telebista hori, zuzenin da beste herri baten, berri zen adibidez, sartzen da ikusten dau, ez daki berri zein dan be, ekintza bat ikusten dugu interesanti dena, galdetzen dau zein dan, eta planak etzen dugu berri zagutzeko. Beraz, kanalizatzen dugu bizka bat, irisetan dan masifikazioa beste leko batuta, jentin burun ez dana, jentin burun da bakarrik Guggenheim, eta jende guzti horreta dat, orduan, azken finen masifikatzen di. Jentin bizkat eskure jarti sustatzi, Euskal Herriko herrixak, modu errez baten, modu zuzen baten. Ez web horrixan bitxartez, azkenin. Turismo, bardin, turismo atzerretarai ez, herritxarrai, gube bai, gube turista morun, juti herriko euskerak herrixak ezautzen eta herriko kulturak, herriko euskerak eta herriko jenti ezautzen, ez da? Zer egiten dago honek, hori ez, gu gehiago ezagutu, esati hemen esan dute berba hau, hemen hor dago leko bat, herri bat dago deitzen dena ez daizer, han esaten dute berba bat, orduan hasten gaz, konektatzen gauza gehiagoa, ze eskure dakau. On momentun nik euskera asko ez dutxua ezautzen. Euskal Herriko herri batzuk, Nafarroako eta ez da izena bezein euken. Desinformazioa handixe da, interneta daukau, informazioa asko dauko, baina ez da ondo bideratute. Gazteintzako proiektu bat. Azken finean erosten gazena, ez da zerbitzu bat esterbineku, zeno gazteintzako proiektu bat, eurak erungo da belako, da euran eskutan gelitzuko dalako. Herrietako dauka aplikazioa da, telebista bada, baina bai da proiektu sozial bat. Eta proiektu soziala euran eskutan laten da. Egongo balitzak kultura gutxituntzako eranez, Galiziko kulturintzako bere mapa badakar, gaelikontzako bere mapa badakar, Kikuyu Keniakuntzako bere mapa badakar. Orduan, komunitate bako txaila atengako hori kudeatzen, euran eskutan geritzen da eta gaztin eskutan geritzuko zen proiektu hori. Azken finin, ni gehiago nahi interesata aplikazioei horretako prestate goti. Open source bada eta bideo hori nahi dauza baldu, ez da kauen ez da, lagunduko txalako kultura horrei itxitzeko euran munduen, euran hizkuntzan eta konektata gauteko euran hartin gehiagoa. Da hori, gaztin eskutan laten da.
ekitaldi kateatuak eta sinkronizatuak egiteko proiektuak euskaraz Euskal Herriko plazetan. Hori, lehen ikusi dugun, ezta? Oskorrik etxen dago Garriagan kontzertu bat, eta atletixak etxen da demorun. Final bat jokatzen dago, eta pantaila jartzen di errexetan, kalitan, eta errexa jarraitzen dago, ezta? Ekintza hori. Euskaldun barri euskara egiteko inguru bat bermatzen duen proiektu bat, hori ez, zesatetza hau Euskaldun barri xai. Gonbidatetza hau euskara ikastea, izango da, praktikoa da ruso ikasti edo txino ikasti edo erabilgarri xago izango da, zetako euskara ikasikot. Da gaina esaten matzazu eske euskara galtzen da, eta oraindik itxea. Eta gaina ni Bilboa juten azenin, ezin jote euskaraz beberbain toki askotan. Orduan Euskaldun barrixak esango txu, orduan zetako ikasiko dut euskari, zetako esfortzu hori ez da hartzen duzu. Orduan bermatzeko, eurantzako bermatzeko lekuk euskara esango dizenak. Dolan ila, hortik astezaz lanin. Herritarrei abotza ematen dioen proiektua, hon esaten gazena ez da, herritarrak jarraitzuko badozu, da herritarrai lehenengoko plan horretan jartzen badozu, eurai protagonismo moten badazu, abotza eurai emoten za. Onarte elitekoa emoten gako abotza, eta horretako telebista nagusi bada elitekoa abotza motetzana. Orduan herrietako telebista falta da, herritxarrai abotz gehiagoa emangotzena. Egunerokotasunin. Herriko eta auzoetako komertzio lokala suspertzeko eta sustatzeko proiektu. Hori ez da nahiko, nahi bazu sare bat ingo du, herriko merkatuntzako izango dana, ez da funtzionako. Zergatik ez, Amazon hor da eta mundu guztia Amazon egongo da. Dana hortxe dalako. Orduan ez da balizio, sortu bidezune da inguru bat, herrietako morunetzen, inguru sozial bat, eta inguru sozialak ekarreko dau herriko merkatu bai pertsonak. Antolatzen dugu morun, herri urratz antolatura eroi bilaldize, eta horrek, jende horrek, erakarri dau, herriko komertzio. Herritako euskeretan instalateko proiektu, ikusi duzu ondarrutar eguan instalata, izango litzake herriko euskera guztietan instalateko aukeri motiz da. Herriko euskera gramatikalki ikertzeko, da erabiltzen duan proiektu bat, ikasten da erabiltzen duan proiektu bat, lehen ikusi duguna ez, ondarruko euskeri ikertzeko, ero gramatikalki ez da. Naiz da nik ondarrun berbain, berba asko igual txarto txetxuaz, aditza asko txarto txetxuaz, nun ditator ondarruko euskeri, bizkairatik, emotzut, emon dizut, ez da, emon dotzut, TSaz, gaina, ez tetaz. Orduan, ondarru herrikuk be gramatikalki, natxe herritxar berbain, ez dakixe, arazutaz, ez duz ondo aditzak erabiltzen, edo berbak, da berba asko galtzen. Orduan, nagusixak eta gaztik leko bardinen palako final bat bada, ero semifinal badaz, nausixak ikusten daz, gaztipe bai, nausixan berba begorra agertzen di. Orduan, erabatea, nausixan berbak eta kulturi be gaztintzako pasatzeko leko bada, ez da? Gizartearen bakardearen entzako aurkako proiektu bat, be bai, jente asko da, gero eta gexa, bakarde horretan, kasu honetan, jendi gonbidatzen da benetik ekitaldiz eta juten eta parte hartzen, horrentzako lehio bada. Eta, azkanin, ipitzen dute hortik irtetzen da proiektu bat, irteleike, berez, obra badana, eraikuntza badana, arteko obra badana. Imaginat, ez dotor, ez nahun, gora bajungonaz, hau izango zen, eraikuntza badana, imaginatu espazio bat sortzen dela, ez da udaletan dakarrela telebista bat, espazio bat sortzen da, espazio hori da telebista interaktibo bat, taktia dana, eta daukagu pertsona bakotxe sartu leke herri bakotxin, eta jarraitzu interatiboki, ez da? Da espazio hori dakazu, Euskal Herria plaza nagusia morun, sortzen dena aretoa, da jendea juten da horreta, euskara guztiak da zenleko batea, eta Euskal Herri guztiak da zenleko batea, espazio hori bizitzea eta arnaztzea, ez da? Eta bukatzeko, gunengo azken mezu bat igual eman, ez dakit astiri badaukaten, badaukat astirik,
orduan azken mezu, bizka bat, nahi dozentra euskaren ingurun. Eta sozialki euskaria zeikusi garen, da sozialki bebai euskaria zeikusi garen, ez? Adibidez, gazte asko prestatu da zenak ondo, kanpo duzenak, euskaldunak ume gitxiago karten ari garala, etorkina gehiago datuzela, itanoa desagertzen ari dela, hirietan euskara gerotak etxia etxen dela, eta ez da aldaketek ikusten, turismo gehiago datorela, masifikatua irixetan, delinkuentzia igotzen ari dela, suizidioa gehitzen ari dizela, Frantzia jarraitzen duela euskara ez ofizialki hartzen, Astola bezalako euskaletxeak hil zorian daudela, euskaletxeetan dauden 35.000 A batekoak, gero eta gutxiago, euran belaunaldi hurrengoak ez da bermatzen jarraituko da benik. Gazteentzako euskara batua dela eskolan ikasteko materia bezala hartzen dabela eta ez herrixan erabiltzeko hizkuntza bamorun. Eta euskara bera eriotzatik gertuago dagoela normalizazio egora batetik baino. Eta hori atzana esan dutena, esaten dau Iñaki Urrebasok, berak esaten dago hori, ez nik. Iñaki Urrebaso esango zen Eskola Unibertsitateko irakasle bat, tesis bat ata dau, cum laude bat emotze bikaineaz, orduan, euskari negurtzaileen burun, euskara gutxituen jarraitzeko negurtzaileen eta metodologian inguruen dau, euskari aplikata. Eta berandatuk, ja, zientifikoa dio, zenbakizak ematen dabe ez, zenbat erabiltzen da. Da, berak esaten daben gauza batzun hartin, eskate, apokaliptiku de, baina datuk realatiz, gero esaleik interpretaliken ez da, baina datuk realatiz. Ez badugu euskara erdiguneratzen, ekartzen lehentasunetan, gure politiketan edo gure jardunetan, pertsonalki, sozialki edo politikoki ez dauka etorkizuni handirik gure komunitate honek. Oso grabe da hori, baina zenbakizak esaten daben gauza bada. Euskara eriotzatik gertuago dago normalizazio gora batit baino, interpretazioa da zenbakizena, baina zenbakizan benetan gogorra diz. Egoera bi gauza eskatzen ditu, egoeren larritasunen kontzientzia hartzea, da hizkuntza politika ausartak abian jartzea, euskara gauzak beste modu batean planteatu behar ditugula, zor ditzagun euskara bizitzea arrunta izango den guneak, eta hiztun guztiak aintzat hartuta, euskaraz egiten duten bizitzaren alor guztietan 10%tik gora, baina telebista ikusterakoan 2% da hori desastre hutsa da, ez? Da, niri gustako lestake bizkat erantzun bat honi ematea, eta esango zen konturatzea, Iñakik esaten duena, azkenean, da normaltasunean, normalizazioara ez bakarrik euskara nahi duela, baita telebista ere normalizatu behar dela. Da, agian, telebistaren normalizazioa ez datorre euskararen normalizaziotik, agian alderantziz, agian telebistaren modelu aldatu behar duzu, ero modelu barri bat sartu behar duzu, herrikoia dena, euskararen normalizazioa eramateko. Horren lotute egon da, tresna bat izan bida telebista, ze motatako gizartea edo, ze helburu dakauen lortzeko. Euskarien erugu erabiltzi, baina herretako telebista bat. Eliteko gizarte bat dakazu, hor dakazu telebista nagusi bat. Da bia da, ondo, ez dela kontra joatzea, baitzik eta falta dela herritako bat, ez da? Da badaz herri telebistak, baina leko batentzako diro, inguru txiki batentzako, da telebista nagusian forma hartzen dabe. Gero esatzea, ez dutela pentsatzen gauzak txartu da zenak, euskal gizartik ondo txen daudena. Gauzak etxen gazenak ondo daz. Euskal gobernuk ondo txen dau, euskal udalak ondo txen dabe. Ez da txarto, zenbakizak daz txarto. Zenbakizak zozatxik daz txarto, baina orduan gauzak ondo txen bagaz, ze ondo txen ga euskal gizartin, da zenbakizak txarto badaz, igual farta da, zehose aldaketa txiki bat, buelta eman gotzaten da nahi. Eta hori da herrietako, hori nahi dugu herrietako zen. Eta hori, gonbidatu, bizka kontzientzatzu udalak, holako proiektu bat interesanti izango zala, udalak nahi badabe ingo dela, ez badabe nahi bertan behar gelitzuko dela, nik indoten esfortzo guzti 6 urtetan horretako izan da bakarrik, eta ez badabe nahi udalak, ez da jentintzako, jendi ez da Facebooketik eta ez da kontziente izan, Facebook eta erabiltzen duzu udaletan bebai, da Facebook eta bizela zulo bat, kanpoko hizkuntzantzako, hizkuntza nagusientzako. Orduan, euskeri nahi zue presentzia izan zaretan, baina efektua kontrako da, zuloa zabaltzen duzu. Orduan, horren kontzientzia izan bebai, eta zare bat etxi ez da nahiku, enbide holako modo baten eta da gobernu babestute.
bestalak ezin da. Orduan, uste dut esfortzo bat indot, lehenengoko pinido mai gainin, gaztintzako laten dut aurra eruteko, eta hon gobernu eskutan gelditzen da, zuen eskutan. Eskarrik asko. Eskerrik asko, Josan. 19 lagun konektatu dira YouTube kanaletik saioa jarraitzeko. Komentatzen didate ez dituztela galderarik planteatu, hemen gelan galderarik balego, oraintze da momentua egiteko. Eta bestela, oraintze takarrada baten azaldudan lorontzi hori, informazio zehatza eta proiektu posible asko eta asko jasotzen duen dokumentu hori guztiok jasoko duzu, orduan izango duzu aukera lasai aztertzeko, eta hemendik aurrera kontaktu zuzena proiektuarekin eta Josan berarekin izango litzateke. Ez dakit, Josan, zerbait gehiago adierazi nahi duzun, joan orduko? Ez, intzakin egon komentatzen, lehen zelan, olako proiektu bat itzen duzu, olako esfortzu bat agarrana, ez da? Eta euskal gizarte izkatzen dana, gobernu izkatzen dana. Euskalien erabilpena sustatzeko, planak dauduzela, udalak itzen duen alegina. Da gero, olako proiektu bat asaltzerako orduan zelaik informazioi dan e-mailez eta dakoen teknologisa guztik eta informazio guztik galdu itzen da. Da, zerko esan duzune, emeretzi da, konektata, 3 laun, izen laun atiz. Orduan, udalak benetan badakarre hori asmu, eta gobernu benetan badakar asmu, zuek entzun duzu hemen esan dudan guzti, merezi dago entzuti, ez dago merezi entzuti, hori, ez dator bat, igual galdu itzen da, informazioi gexe izan, ez da, hori da arazo bat bai, eta euskaren iba dugu indartu, leko baten jarri bidogu, atentzio eta esfortzu guzti, berakinak izan da, nerdik uneratu inbido leko baten. Orduan, baina euran konsientzia torri behar eta aleginetik torri behar. Galtzen da bakotxa beran gauzetan, beran erronketan, torren ez gaz, gelditzen, ez da, gelditzutrana, dezan, bentsa bezka, zelan egin birdu gau, ez da? Eta da nahi, berintasuneko aukerak emonda aurrezteko da, soluzio edo bateko, soluzioik askotan, bebai kanputitatoz, ez dugu nintzaten, toketzik erritxar bat editar soluzio igual, da ez gobernutik. Ondo. Bale, eskerrik asko, eta espero dugu urrengo baten ere horrelako saio bat izateko. Parkatu, galdera? Ez, inoruz du galdera egin. Orduan, urrengo arte, eskerrik asko, eta agur.